Azken aldian asko hitz egiten da migrazio klimatikoez. Lurralde batean bizitzea ezinezko egiten duten uolde, lehorte eta hondamendi naturaletatik ihesean dabiltzanen migrazio klimatikoez. Migrazioen atzean baina klima aldaketa besterik ez dago, ikus dezagun. Berotegi efektuko gasen ondorioz berotzen da mundua. Badakizu nork sortzen dituen gas horietako gehienak, 100 multinazionalek. Petrolio enpresak, meatzaritzako enpresak, hegoaldeko lurraldeetan finkatzen dira. Ondasun naturalak pilatu, merkeago ekoitzi eta mozkin gehiago izateko. Kapitalismoarentzat lurraldeotan bizi direnak ez dira nahitaezkoak. Ziur hidroelektriko berde batzuk ezagunak zaizkizula. Multinazionalek basoak bota, urak kutsatu, lurrak txikitu eta bizimuduak suntzitzen dizkiete, eta etxetik alde egitera behartzen ditu horrek. Ozen hitz egiten dutenak, mehatxatu, zigortu eta jazarri egiten dituzte. Giza eskubideak urratzen eta planeta ondatzen dizkigun eredu ekonomiko baten ondoriozko leku aldaketa behartuak dira. Deserrotuak.